igual también hay clase de artillete para bajar corriendo y así llegar ahí. Algo más no soy yo, mañana hago ahí una cosa de... Arratsaldeon, ongi etorriak denak. Bertsokabi sariketako bigarren kanporaketa honetara. Pasaren astean hasi eta urriaren 26 arte. 18 bertsolari gazte izango dira sariketa berri honetan kantuta, bikoteka. Guztira, 3 kanporaketa izango dira eta ondoren finala. Kanporaketa bakoitzean nagusitzen den bikotea urriaren 26an Iruñeko Arrano elkartean jokatuko den finalerako sailkatuko da. Bertsokabi sariketaren bitartez, Nafarroako bertsolari gaztei aukera eta plaza berriak eskaintzeaz gain, Iruñerreko publikoa eta bereziki gazteak bertsozaletzeko xedea du Nafarroako bertsozale elkarteak. Bertsoa hiriburuko eremu informaletara eramanez. Era berean, Eugenio Arraiza zenari gorazarre egiteko baliatu nahi du sariketa hau. Iruñea eta Nafarroko kulturgintzaren eta euskalgintzaren eremu askotan jardun zuen Arraizak. Eta besteak beste, Nafarroko bertsozale elkartearen fundatzaile eta lehendakari ordea izan zen. Heldu diezaiogun gaurko saioari, 6 bertsolari dituzue parean, 3 bikotetan. Zuen, hemendik hasita bauzkagu Josu eta Inigo, elkarren ondoan ez badaude ere. Bestetik, bigarren bikotea Mikel eta Idoia. Eta 3. bikotea Joanes Ilarregi eta Ekain Alegre. Gaurkoan, honelako lanak egin beharko dute bertsolariek. Hasteko, agurra kantatuko dute bikoteka, kanta ezagun baten doinua baliatuz. Gogoratu agurra puntuagarria izango dela. Ondoren, binaka, bikoteak nahastuz, 3 bertso egin beharko ditu bertsolari bakoitzak, ofiziotan. Horren ostean, segidian ariko da bikote bakoitzeko ordezkari bana, minutu bateko bina txandatan. Ondoren, bertsoproben tartean, bikoterako lana baloratuko da. Bikote bakoitzak froga edo joku bat izango du. Bertsoproben ostean iritsiko da bakarkako lanerako tartea. Gai emanda, bina bertso osatu beharko ditu bikote bakoitzeko ordezkari bakoitzak. Eta azkenik, koplatan ariko dira bikoteak, gai emanda. Saio amaieran berdinketarik balego, azken ariketa bat jokatuko litzateke berdindutako 2 bikoteen artean. Gai emanda, habanera bat osatu beharko du bikote bakoitzak. Publikoak du gaurko saioa epaitzeko ordura. Zuetako 5ek jaso duzue bertsolari lana epaitzeko fitxa. Ariketa bakoitzean, bikote bati puntua emanda jakingo dugu, azkenean nor den finalera sailkatuko den bikotea. Eskerrik asko zuen laguntzagatik. Txalo bat, mesedez. Mikel Lasarte eta Idoia Granizo. Bertsokabi, bertsokabi, asaitezen kantari. Bertsokabi, bertsokabi, Nafarro guztiari. Tabernara iritsita, kantatzera goazen, nola ona sarritan, garen gerturatzen, juegan mundu guztia, hasten da gozatzen, batzuk ja hasi dira, tragoak eskatzen, gaurkoan
Bertsoz busti behar dugu herriko tabernan, horri izango ote da bikote honena, guk behintzat demostratu nahi dugu garena, bertsokabik aldatu egingo du dena, lehen urtea izango da baina ez azkena. Bertsokabi, Nafarro guztiari. Leitzalde holtan joanez izan da, beti mutil zintzota fin. Gasteizko juelgek ez aldizute bat ere kalterik egin. Ekain alegre dugu bigarren txintxo jarrita hor, naizta txikia ematen duen bertsotan handia dator. Joan ez da ekain tabernan daude, eta gu beraien kontra. Nor izango bikote honena, hasi da bila borroka. Ez du ematen baina inigo, Gipuzkokoa zarazu, baina bersotan dakizun dena leitzetik ikasi duzu. Josu onartu irabazteko daukazun mono itzela, duela zenbat lortu zenuen zure azkeneko txapela. Josu ta ego tabernan daude, eta gu beraien kontra. Ea nor den gaur bikote honena, hasi da bila borroka. Sakanaldeko perladeria hemen buruz buru, bertsotan oso haundi egitea duena helburu. Gure herrian bertsoa mantenduko da seguru, etorkizuna bere eskutan ipintzen badugu. Gure herrian bertsoa mantenduko da seguru, etorkizuna bere eskutan ipintzen badugu. Nafarroako bertsolaritzan gazteen lekuko, txiki zenetik bertsolaritza daukana gustuko. Arzaius berdin du arte ez ote da geldituko, bertso bidea ireki zuen ta ez da bukatuko. Arzaius berdin du arte ez ote da geldituko, bertso bidea ireki zuen ta ez da bukatuko. Historiaren tabernan dauden milaka euskaldun, honetan behintzat adomindurik edan ez dezagun. Hemen elkartu Gaurkoan hainbeste lagun.
Eta bigarren bikotea Josu Santurgo eta Inigo Gorospe. Gaztetxo hauek igo, ez zaizkigu egingo, naiz ezkaren horren onak, esperientzizko gizonak, Garanita Inigo. Joanesek zizaina, eta ekainek maina, tratu egingo duguna, zuena etorkizuna, ta gurea oraina, da oraina. Gugera, helduenak, gehien entzun dituztenak, Txirritaren trenarenak, Salvadorren txistuenak, Silberaren salto denak. Gugera, helduenak, gehien entzun dituztenak, Txirritaren trenarenak, Salvadorren txistuenak, Silberaren salto denak. Granizo eta lasarte, elkarren parte, bikote ona da baina, hobea da alajaina bertxotatik aparte. Gu biok buruz buru, garaipena helburu, hainbeste urtetan barna uzteko gure aztarna, beraz merezi dugu, merezi dugu. Gugera, helduenak, gehien entzun dituztenak, Txirritaren trenarenak, Salvadorren txistuenak, Silberaren salto denak. Gugera, helduenak, gehien entzun dituztenak, sakon kantatzen dutenak, gehien saiatzen garenak, eta agian azkenak. Hirugarren agurra kantatzeko Joanes Iarregi eta Ekain Alegre. Altsasu aldetikan hor datorri doia, aspalditik da Jose Manorroia. Mikrofono aurrean dirudi lasaia, baina astea da beraren gaia. Doinu eta herrimen arten galduta, kantatzen hasi baino lehenago buka. Bertsoa ze hosti den ere aztuta idoia. Berarentzat oraindik ez da amaitu, uda hondartzondoan zegoen gustura. Baina jarri beharko diogu jamuga paliz hartzeko garaia heldu da. Doinu eta herrimen arten galduta, kantatzen hasi baino lehenago buka. Bertsoa ze hosti den ere aztuta idoia. Sanjurjori begira gaur jarrian nago, bertsoa zer den ere aztu
baino gehiago gaur entxufea dauka, hori argi dago. Sanjurjo, kolpeik inoiz ez du jo. Sanjurjo, kolpeik inoiz ez du jo. Sanjurjo lesakarra falta du artea, bertxotikan bertxora orduko tartea. Talentu falta baina badu talantea, berezen Silbeiraren descendientea, ezin duta gelditu da pretendientea. Sanjurjo, kolpeik inoiz ez du jo. Sanjurjo, kolpeik inoiz ez du jo. Agurra prestatu behar mutil gazte honeri, bertso eskolan hasi zen ta geroztik gogosegi, bere trukok ez dizkio kontatzen inorreri. Bere trukok ez dizkio kontatzen inorreri, erdi leitzarra delare esan didateneri. Iruñan ez du gehiegi galdetu edo zeineri, Aibarainanen biziarren leitzan dago teieri. Aibarainanen biziarren leitzan dago teieri. Inigo, zer moduz, baina gaur ibiltzen altzara kontuz, zatozi Iruñara ta Gipuzkoarra zara. Gaur irabazten badute, naiz eta ez dudan uste, guztia tramparen truke, juezak erosi dituzte. Inigo mutila, bertso egiten dugu abila, euskaldun mezua ta miura petsua. Gaur irabazten badute, naiz eta ez dudan uste, guztia tramparen truke, juezak erosi dituzte. Bueno, eta ofizioei helduko dio orain. Horretarako etorri mesedez Mikel eta Josu. Klasekiak zarete Mikel eta Josu. Zuk, Mikel, egunero makina bat ordu sartzen dituzu ikasten eta punteak txukuntzen. Gaur Josu, klaseko alferra, apunte eske etorri zaizu berriro. Iruna bertso botatzeko nahi duzuen doinu eta neurrian, Mikel hasita. Errepikatuko dut gaia. Mikel eta Josu klasekideak dira. Mikelek egunero makina bat ordu sartzen ditu klasean, apunteak eta hartzen eta txukuntzen. Josu, klaseko alferra, gaur berriro etorri zaio apunte eskean.
Berriz galde eginez, zatozu astiro, baina bate kasurik ez dizut egingo, eta ezaidazula galdetu berriro, zuk irakurtzen ere ez duzu jakingo. Larai, lararai, lararai, ez duzu jakingo. Mikel, nik oso ongi dakit irakurtzen, ta sarri nota ona ere ohi dut lortzen. Neri buruz kanta bat ere egondu zen, Sanjurjoki inoiz ez du kolperikan jotzen. Larai, lararai, lararai, kolperikan jotzen. Berdin segi ezazu, zuk orain orduan, naizta sentitzen zaren, orain apuruan, kolpik ez dula jotzen modu seguruan, nik kolpea jo behar dut ta zure buruan. Larai, lararai, lararai, ta zure buruan. Beraz, buruan jo nahi didazu kolpean, horretaz gain baduzu Kristoren artean. Ederra dugu Mikel, lasaitu zaitean, klaseko liderraren lagun izatea. Larai, lararai, lararai, lagun izatea. Lider enaiz sentitzen, klase hontan bate, ala ere nolabait moldatu daiteke, zeo zer ikastea ez daukazu kalte, pixkat batekin asko ikasi daiteke. Larai, lararai, lararai, ikasi daiteke. Baina ikasten dutenak gugu laukatu, nik ere egingo dut, erraten dut altu, ta errandidazuna kontutan dut hartu, baina zu badazpada apunteak pasatu. Larai, lararai, lararai, apunteak pasatu. Altxa mesedez, Idoia eta Joanes, bigarren ofizioa kontatzeko. Zuk Idoia, zerbait berezia sentitzen duzu Joanesekiko. Nola hurbildu ez zenekien, eta gaur zure harridurarako, Joanes pastoral bat ikustera gonbidatu zaitu.
Iruna bertso nahi duzun doinu eta neurrian idoia hasita. Idoia zerbait berezia sentitzen du Mikelekiko, Joanesekiko. Nola hurbildu ez daki eta Mikel Joanesen harridurarako pastoral bat ikustera gonbidatu du. Joanes badaukazu nahiko talantia, zuk proposatu duzun sarrera zatia, naiz ta ona den plana da pixkat txikia, euskal filokoa naiz baina ez hain frikia, euskal filokoa Gaur ez zaitez jarrizu horren kritikoa, gaur ausartu naizena umil mutikoa, pastorala ikustea dugu tipikoa, iparraldean oso erromantikoa, iparraldean oso erromantikoa. Piskat antikuatuta Joanes zaudezu, sarrerak erakutsita ze konpromezu, nik enizun bidali ez testu ez mezu, bekerako sarrerak eros ditzakezu, bekerako sarrerak eros ditzakezu. Ez zait asko gustatzen bota duzun plana, nahiago dut ta joan iparralden barna, gure gain erorita kulturaren zama, hola ezagutu ziren nire aita eta ama, hola ezagutu ziren nire aita eta ama. Hola ezagututa dira, hola ezagututa bai bikote batzuk, zuk zure planarekin jarraitzen duzuzut, baina nik beste batzuk ba hobeak ditut, ba beste nobio bat bilatu beharko dut, ba beste nobio bat bilatu beharko dut. Ezetza esan eta aineren erbiok, gainera beida daude hemengo guztiok, ez baduzu nahi joan, joatea ez baduzu nahi araldera biok,
zure lagun bateri eskainiko diot, zure lagun bateri eskainiko diot. Bueno, zuen txanda da Inigo eta Ekain. Bikotea zarete Inigo eta Ekain. Etxeko lanak banatzeko erabakia hartu zenutenean, zuri, Inigo, egokitu zitzaizun ontziak garbitzea. Aldian moldatu egiten duzue lan banaketa, eta oraingoan Ekaini egokitu zaio. Biharamunean ontzi garbigailua erostea proposatu dizu. Hiru pertso botatzeko nahi duzuen doinu eta neurrian Inigo hasita. Bikotea dira Inigo eta Ekain. Etxeko lanak banatzeko erabaki hartu zuten, eta Inigori egokitu zitzaion ontzia garbitzea. Aldian moldatu egiten dute lan banaketa, eta oraingoan Ekaini egokitu zaio lan hori. Biharamunean ontzi garbigailua erostea proposatu dio. Aldaketa egitea, zen zure kaltea, gorroto dezu fairita eskotx britea. Aldat erosi nahi garbitzen dun makin partea, zuk gorroto dezuna da lan egitea. Ez nun uste hau zenik horrelan gogorra, hau izan da niretzat Kristoren zigorra. Eta zu ibiliz, eta zu hemen zabi, eta zu hemen zara pertsona bizkorra, baina nik beharko dut eskutan motorra. Erreza behartzula alzenuen pentsia, dena nik garbitzea zen zure ametsa. Lan gogor egitean, lortzen denez pertsa, don limpio izatea ez da hain erreza. Eskaera eginda zuri ba ugari, eskaera eginda zuri ba ugari, eta orain arte zu ez zara egon adi. Hemen nabil garbitzen
zen ta ez dago garbi, garbitzeko eskatu beharko amari. Zu plantxatzen didazu sarri alkandora, baina lan horretan ez zaude gustora. Erosi egingo dugu nigatik ondo da, aldaketarik ez dut onartzen gerora. Bueno, eta orain segilearen ariketari ekiteko, zutitu mesedez, Mikel, Inigo eta Joanes. Minutu bateko, bina txanda izango du zuetako bakoitzak, segidilaren neurri eta doinua, gai librean aritzeko. Txintxarriak, badaukagu hortikan, zehaztuko du txandaren amaiera. Zu hasita, Mikel. Igo egin garen ez gora, ja hasi zaigu denbora, eta hau da segidilla, zer nolako marabila, ea ongi irteten den, ez pausa ez atxeden, dena orain segidan, ta denak ikus miran, ta hemen aze parea, karakola ta parea, bat handia, bestea txikia, ez da pikote pikia, ta biak leitzakoak, baditut gustokoak, oso ezagunak, eta nire lagunak, ni ere leitzako palte, abizena dut lasalte, hori ezala normala, denetakigun bezala, zeirukote polita, elkarrekin jadita. Ez da egon gaizki, naiz leitzar ez izaki, ni ere ez naiz leitzarra, naiz barruan dudan arra, naiz mugakoa, ta hori det nahikoa, deitu egin zidatenez, izen eta abizenez, ni nola ez etorri, Iruñeraino korri, ta egorain hemen gaudela, nola egin behar den bezala, has gaitezen itxuraz, saia gaitezen beraz, enpolloia ondoan, ezin urruti joan, ta bestearen gonbita iparralderako zitan eri egin ezkero, baietzik ez espero, naiz eta miura deitu, aurrean ezin jarraitu hasi ezkero korrika, ni nor naizen dakita, sarritan ikaratzen da. Mikel bertsolari ona, erdi leitzarra gizona, ona da horregatik, da oso ongi dakit, orain bizi da Gasteizen, ta ostegunetan etxen, ez da inoiz gelditzen, barrutik aida hiltzen, zerbeza eta kalimotxo gustuko baititu oso. Eta gure etxorde, nere atzean ez gorde, petxu horrekin torito, errima artean ito, gure bertso eskola, gustatzen zaio hola, eta hemengo sariketa, gazteentzat zela eta zerrari zara hemen, hasi zara jazartzen, esan duzu don limpio,
Dikta gertu zabiltzatio, irea joaten zaizu. Baina hementxe zaudezu, etodita Iruñera ta gurekin kantatzera naiz eta gaztea ez izan, hemengo gehienen gixan. Eta Iruñean galdu, berandu da azaldu, non zegoen ez jakin. Tapera gabe egin genezak ere kantuan, guk baikalko momentuan, ta gainero oso ongi, saioa bera ez erori, eta hemen dugu joanez, ibili behaldapenez, biaz festa dugu eta Gasteizen ez dugu festa, ona etorri baita, ta hemen dago bere aita, gau juegarik ez dago, egia da zeharo. Aizu egingo nuke irabaztearen truke, parte zarren parranda hartu behar dut txanda, ez naiz askotan ibili, ez dut kalerik kiskali, naiz da San Ferminetan, ibili gehienetan, joaten naiz lesakara, Sanburgoren gana ara, hori zen sekretua, kontatu dut kontua, ezintzen gordean gera, aprobetxatuz aukera, esaten dugu dena gaur badaukat baimena, eta hauek Gasteizen hangoa badakit zer dan parrandata ikasteko txanda gutxitan hartzen dute hainbat bertute, parranda ondorenetan, geratzeko tabernetan gosaltzeko garaian dela pasatu nahian, bi hauek elkarrekin bertxotan ekin ta ekin daude entrenatuta eta elkar hartuta. Bai joan gara Gasteizera eta inbiditan bera, naiz ta esan baizera, naiz eta esan keba, etzen joan hau unira, ta nola dagon begira, eun osoan lanean, esklabuen parean, ta libre denean eiza, hortxe zapaltzen du leitza, eskopeta hartuta, basurdeai apunta, baina lehenengotik utxa eta atzera gorputza, talentu gutxi dauka, naiztanik esan aupa, nik animatu beharko nere laguna delako, baina iaia aita, adina ere aipa, baina pila bat maite dut, bere musu oietxen truk, gero emaidazu bat. Bueno, eta jarraitzeko bertso proben tartea iriko dugu orain. Lehenik eta behin, tabu jolasean aritzeko, zutitu mesedez Mikel eta Idoia. Orduan, Idoiak buelta emango du, orain eta jarriko da paretari begira, eta hementxe daukagu arbeloa. Arbel honetan, idatziak dauzkagu zenbaitiz, eta erakutsiko dizkizuet, zuei eta baita Mikeli ere. Zeren kontua da, Idoiak asmatu beharko dela jarratuan dagoen hitza, baina ezin ditu aipatu beste hitzak. Argi dago. Orduan ibiliko dira galderantzunetan, ea Idoiak asmatzen duen hemen karratu barruan dagoen hitza.
Mikel biziduna da arberako hitza. Oain ez da biziduna gaizki ezabiltza. Ordun ja hilik dago ez aldugu ala. Esan liteke orain nik esan bezala. Ta abeslaria zen edo bertsolari. Pertsonai bat ez dela egon zaitez adi. Ordun objektu bat da edo zer bestela. Bai, egia objektu moduko bat dela. Ta taberna honetan ikusi daiteke. Seguru sukaldean daudela dezente. Fruta sano bat edo ez alda izango. Askontzat sanoa ez da niretzako ondo. Bagoion bat hola, o txokolatea. Gosaritarako ez daukagu kaltea. Ze ondo sartzen zaigun kolakau bat bero. Eta hobeto hemengoa ongilan ezkero. Ordun hurbiltzen nago edota urruntzen. Hasi zaitez, zu hasi borobila duguna bilatzen. Pista handi bat eman zerralduta nago. Animalian fruitua daukagu zeharo. Oioek jartzen dute goizero bat hobi. Ta orain badukoa eskatzen dizut nik. Gorri kolorekoa edo txurikoa. Lehen kolorekoa denon gustukoa. Zalantzarik gabe da bere gorringoa. Izan erantzuna, hauxe da bingoa. Bueno, eta
oraingoan 1-2-3 jolasari ekingo diogu. Horretarako altza mesedez Josu eta Inigo. Hau da, gehienez 5 minutuz potorik egin gabe puntukaritzeko erabili behar duzuen oine. Gustura. Josu hasita nahi duzunean. Gustura. Zeinen polita du... Zeinen polita dun gure bertso kluba. Eman behar diogu behar den itxura. Eta irabazteko guk dugu ardura. Iruñan karaile da aldiro miura. Behar dugu buruan kristoren freskura. Horregatik hartu dut edateko ura. Astelen goizetako ohitura modura. Bai astelen goizetan beti infernura. Asteburuak markatzen du sarritan muga. Zoaz ordiziraino edota segura. Bertsoak ere badu horrekin lotura. Bueno, ondo hasteko garaia heldu da. Ordena aztu zaigu ta aztu freskura. Neri asko gustatzen zait akupuntura. Bueno, azken jolasari ekingo diogu pertsonaia asmatzeko. Eta horretarako zutitu mesedez Joanes eta Ekain. Orduan Ekainek buelta emango du, guk ekarriko dugu arbelean pertsonai baten izena, Joanesek ikusiko du, baita zuek ere, eta kontua da, Ekainek asmatu behar duela pertsonai hori. Orduan 5 minutu dituzue pertsonai hori asmatzeko, bale? Eta objektu hori badago bizirik. Esango nuke behintzat ez dagola hirik. Orduan animali ada objektua. Ez baina horri antza diot aurkitua.
existitzen aldaba zure pertsonaia. Erdi fikziozkoa dugu bere gaia. Ipuinen baten zaigua agertzen. Ipuin batean baino gehiago filme baten. Eta zer izango da heroi edo zombi. Igual bigarren gotik zoaz nahiko ongi. Itxasotan ibiltzen alda mutikoa. Ez itxasoa ez du oso gustokoa. Lehorrean dabil bat gauza klase hori. Baile horrean dabilta ez esan inori. Orduan isila da asmatu beharra. Ustez soberan dula besotan indarra. Agitua ote da harriak jasotzen. Ez bera beste gauza bateako jaio zen. Eta zer egiten du ze akzio klase. Deus ez bakarrik umen asperdura ase. Orduan zer ote da bufoi opailazo. Zure kolorekoa da egidazu kaso. Eta ez da izango troll bat edo ipotx. Bai ongi zabiltza eta etza gelditu motz. Orduan pertsonaia dugu itxusia. Bai telebistan sarri dena ikusia. Eta pelikuletan aldago gaur egun. Ez dakit baina ala zeon eren egun. Eta nola lortu du indarra besotan. Ez dakit ez naiz oso jantzia gauz hortan. Eta pelikulako ote da aktore. Ez fikziozkoa da itxusia hobe. Bakarkako lanaren ordua iritsi da. Horrekin hasteko, altxa mesedez Josu. Hauxe duzu, nahi duzu doinu eta neurrian bi bertso kantatzeko gaia. Ikasketak Katalunian egin ondotik, Euskal Herrira itzuli zinen. Orain gertatzen ari denarekin hunkituta zaude. Ikasketak Katalunian egin ondotik, Euskal Herrira itzuli zinen.
Orain gertatzen ari denarekin hunkituta zaude. Bi bertso kantatzeko gaia. Politika Bartzelonan ikasiz haze alan, 4 urte pasatu ziren, azkar edo berealan. Orain herrira bueltatu, tarmatu da mundialan. Independentzia atzo, hori gendun eginalan. Diskurtsoa entzun nuen, Puigdemontena Zabalan, ta gero telebista utzi, beste guztiak bezalan. Ta gero telebista utzi, beste guztiak bezalan. Tartean hainbat faktore eta beste hainbat punto, baietz ez du erran baina ere ez du egin uko. Baina atzo arratsalden inork ezun pentsatuko, eta independentzia oraindik ez dute lortuko. Politikoek gezurran izaten dute gustuko, neronek ikusi arte ez dute zer sinestuko. Neronek ikusi arte ez dute zer sinestuko. Ekain, zure txanda. Hau da, nahi duzun doinu eta neurrian bi bertso kantatzeko gaia. Txikitan, aitatxiren oinetara igota berarekin dantzatzen zenuen. Egun, zuk bere gurpildun aurkiari bultza eginez dantzan jarraitzen duzue.
Txikitan, aitatxiren oinetara igota berarekin dantzatzen zenuen. Egun, zuk bere gurpildun aulkiari bultza eginez dantzan jarraitzen duzue. Bi bertso botatzeko. Ni berarekin egongo nintzela ez da zalantza, tan ez da berak orduan hartu zuen kolpelatza. Oraindik bizi aldean dago beraren balantza, eta oraindik ez duenez eman azkeneko atxa. Aitonak orain nirekin egingo du beti dantza. Aitonak orain nirekin egingo du beti dantza. Azken bakarkakoa burutzeko, igo mesedez, Idoia. Bueno, Idoia, hause da, nahi duzun doinu eta neurrian, bi bertso botatzeko gaia. Kantaria zara. Berehala lortu zenuen arrakasta. Orain goian mantendu, orain goian ezin mantendu zabiltza. Kantaria zara. Berehala lortu zenuen arrakasta. Orain goian ezin mantendu zabiltza. Bi bertso kantatzeko gaia. Txikitatik eskuratu nahi nun, nik etorkizun hobia. Labotzera aurkeztu egin nintzen usaria, ta eskuratu saria. Geroztik anondo joan zaizta, etorkizuna garbia. Baina oraingo hontan ireki, egin didate zauria. Bukatu da nere aldia hartut, eta hasi behar naiz irabazten eguneroko bia. Ta hasi behar naiz irabazten eguneroko bia. Naiz beti danik izan du naizen, langilea eta formala. Azken aldian txarto joan zait, bukatu da nere gala. Bukatu da nere gala. Baina
txapelketari ekingo diogu. Binaka. Orduan horretarako zutitu mesedez Joanes eta Ekain. Bukatu dira herriko festak. Txosna desmuntatzeko hitzordua jarria zenuten gazta asanblakoek. Biak bakarrik agertu zarete. Ekain hasita, launa kopla botatzeko gaia. Bukatu dira herriko festak. Txosna desmuntatzeko hitzordua jarria zenuten gazta asanblakoek, eta aranon bakarrik agertu dira Joanes eta Ekain. Txosna desmontatzeko lana hau, bazen printzipioz gurea, baina badirudi beste batzuk nahiago dute hobea. Batzuek lana, bestek pereza, bestek ondorioa, gure herria benetan dugu oso solidarioa. Batzuk uste dute honen kulpa dela hori alkola, baina nik uste hemen fundamentu gutxiegi badagola. Guztiak daude telebistari Kataluniara begira, ta horren kulpaz gure herria txiki egiten ari da. Hortan esan behar da Joanes zu daukazula arrazoi, martxa hontan gu Espainiaren izango gara morroi. Nola hemen gauden lanean gogor, kopeta izerdiz bustia, guretzat hartu beharko dugu sobrauden alkohol guztia. Egia bestek nahiko alkohol egunotan izan dute, eta tratu ona iruditzen lana alkoholaren truke. Ea noizbait ateratzen diren preso guztiak kalera, horrela gehiago ez gara etorri beharko eta lanera.
Zuen txanda, Mikel eta Idoia. Bertso eskolan hasi zarete, Mikel eta Idoia. Gaur izan duzue lehendabiziko klasea. Oraintxe atera zarete. Idoia hasita, launako gula. Bertso eskolan hasi zarete. Gaur izan duzue lehendabiziko klasea. Oraintxe atera zarete. Idoia hasita, launako gula. Zaila zelanik badakit, baino enun esperonik, nik enekien kantatu eta errimau behar zuenik. Nola ongi garen hasten, nola ongi ezik gaituzten, nik enekien hain edazazenik hizkuntzarekin jolasten. Jarri nahi nuke kolokan ondo pasaduzulaan, egainan gixan bukatu nahi dut kantuka bertsoa faritan. Amets handiak dauzkazu, eta fuerte hasi zarazu, baina oraindik pixka batean esperatu beharko duzu. Ai, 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 bertsolaritza, errima doinu ta hitza, errasagoa zela uste nun nik bertsolarien bizitza. Gure amets ta helburu, txapelak dira seguru, baina lehenbizi hontaz gozatzen ikasi egin behar dugu. Privilegioa daukate rima batzuen truke, urrengo egunean neri ez ditxoin hobeto egongo zarete. Baina hori ona ote da, edo guretzat kaltera, bertso eskolan segi nahi nuke, eta zurekin batera. Bueno,
bukatzeko, Igo mesedez, Josu eta Enigo. Bi guardia zibil zarete errepide kontrol batean. Jada 20 gidari gelditu dituzue, baina inork ez du positiborik eman. Bi guardia zibil zarete errepide kontrol batean. Jada 20 gidari gelditu dituzue, baina inork ez du positiborik eman. Launa kopla, Inigo hasita. Naiz eta multantako gizena ekarri, jartzen eta multatzen gabiltza elbarri, zarretxeko atean ezin dugu jarri, ezin dugu jarri. 80 urte ditu, ta errandik aio, hortz guztiak faltatu eta zeharraio, oneri antidroga egin behar zaio, egin behar zaio. Bat etorri ez da presaka antzera, etorri omen da ama hor bisitatzera, zijo ala bera. Bai ere hortxe zegon bestekin herritan, gazteen arekotxen hor dator bai pinpan, biloba etorri da amona bisitan, amona bisitan. Ta ez dutela edan guztiek esaten, proba egin dezagun marrasei dezaten, nahiko lanak dauzkatez, okzutik joaten, okzutik joaten. Baina ezkegu hartuko ez oieri kargu, gaurkoan egon dena inbaitu galdu, txosnan jarri behar genuen, ta ez da inorra azaldu, ta ez da inorra azaldu. Ez da alperra izango gure viajean, gazteek gaur ere bai badute ajean, kontrolatu behar dugu hango peajea, hango peajea. Baitugu nezkero emaitzak, horien arabera, gaurko irabazlea eta hortaz urriaren 26ko finalean izango den bikotea, Joanes Ilarregi eta Kain Arregi.